Arratsaldeon, zer moduz? Hauek dira ekainaren 9ak utzi dizkigun titularrak. Animalien askapenerako fronteak bere gain hartu du gaseko ukuiluetako erasoa. Talde honetako kideek adierazi dutenaren arabera, gauean piztutako sutea eta zezenketen aurkako margoketak animaliak erabiltzen dituzten jarduerak edo ekintzak geldiarazi nahi zituztelako egin zituzten. Gazteria kriminalizatzeari uztea exigitu du Ernaik, Altsasuko gaztei babesa adierazi die ere. 8 urte berandu, baina Espainiako justiziak Ander Maeztu Txandreako gaztearen tortura salaketak ikertzeko agindua eman du. Grande Marlaska epailearen babesean atxilotua zegoelarik eman ziren gertakari hoiek. EH Bildu alderdiak espazio publikoa eta bizi kalitatearen inguruko jardunaldiak egin ditu gaur Baluarten etorkizuneko hiriak izenburupean. Diadre Antzerki taldeak La Cabeza Parlante obra taularatuko du Medialuna parkean gaur arratsaldeko 6etan. Datorren astelenean emanaldia eskainiko dute Maialen Lujanbiok eta Latifa Larousiak. Iruñeko Kondestable Jauregian izango da ekitaldia eta ondoren bi sortzaileekin eta gaian aditu diren ikertzaile ezberdinekin ere mai inguru. Ernai erakundeko gazteak kezkatuta azaldu dira beste behin euskal gazteriaren kontrako epai bat ezagutu berritan. Altsasukoen auzia onartezina dela diote eta kriminalizazioan aro berri bat zabaltzen duena. Euskal Herrian gazteria libre izateko lanean segituko du Ernaik eta bide horretan mobilizazioak ere deitu dituzte. Altsasuko gurasoek deitutako manifestazioaren aurrekin, ekainaren 16aren aurretik alegia protestak eginen dituzte. Ekainaren 14an eta 15ean utzi bakean euskal gazteria. Espainiar faxismoaren gainetik Altsasukoak aske goiburuarekin. Kanpatze batean ere parte hartuko dute gazteek. Hauxe izan da Ernaiko kidek irakurritako prentsa oharra, lehenik eta behin gure besarkada indarzu eta maitakorrena Muntaia Nazkagarri honen erruz Espainiar espetxetan gatibu dauden Iñaki Aratz, Jonander Julen Oian Adur eta Jokini, baita Ainarari ere eta gazte guzti hauen senide eta lagunei, zuekin gaude. Aste arten askok espero genuen zoritxarezko eguna iritsi zen hasiera-hasieratik goiti bera diseinatutako muntaiaren bukaera. Audientzia nazionalaren sententziak muntai polizial, judizial eta mediatikoak eragindako kaltea berretsi eta zuritu besterik ez du egin. Altsasuko gazteak urte luzez etxetik 100 kilometroetara baituta izango dituzten arren, sententzia honekin euskal gazteria izan da epaitua, kriminalizatua eta zigortua. Altsasuko gazten aurkako sententziak euskal gazteriaren kontrako kriminalizazioan aro berri bat irekitzen du. Estatuaren partetik norabide represibo argi bat zehazteaz gain aurrekariak ere zehazten bai ditu, izan ere prozesu lotxagarri honen atzean erabat autoritarioa, inposatzailea eta atzerakoia den erregimenaren gerra estrategia bat ezkutatzen da. Zoritxarrez hasieratik genekien guztiok hau gertazitekela, Espainiar proiektu politikoak bere egitasmoren muinean inposizioa eta autoritarismoa baitauka. Espainiar altxamendu fascistak frankismoren basakeriak eta iragan horrekin austeko borondate ezak osatu zuen ustezko 78ko erreforma. Oligarkiaren, IBES 35aren elizaren koroaren botere banaketa ezaren, Guardia Zibil zein indar armatuen eta alderdi joko ustelaren neurrira ezarri baitziren 78ko erregimenaren zimentuak. Espainiaren batasuna inposatzeko eta horren aurkako herri altxamentua suntzitzeko etorri zen Guardia Zibila Euskal Herrira. Sorreratik karlistadetan, frankismoren pasarte ilunetan, transizio dolzuan gerra zikinean, narkotrafikoa, sarekadak, inkomunikazioko tortura, kontrola jarraipenak, mobilizazioen aurrean oldartzen, tabernetan liskarrak eragiten. Gerra egitera etorri zirenak beraien bakea inposatzeko geratu dira. Ernaik plataformak igorritako prentsa oharrak horrela jarraitzen du.
Alsasuko gatazkan nekez gertatu liteke Euskal Herriak okupazio militarra pairatuko ez balu. Gazteak egunero jasartzen dituzten indar errepresiboak arrokerietan ibiliko ez balira. Ez delako isolatua, Euskal Herriko txoko desberdinetan pairatu izan bai ditugu beraien erasoak. Euskal gazteriaren etorkizuna jokoan dago, Espainia zein Frantziaren menpeko eta sistema kapitalista heteropatriarkalaren lurpean bizirautea da eskaintzen digutena. Bestelako Euskal Herri aske bat eraikitzen gabiltzan gazteok, beraien jo puntuan gaude. Gaur Alsasuko gaztea dira, baina bihar gutako edozein izan daiteke. Arazo politikoa den enean, konponbidea politikoa behar du izan. Indar okupatzaileak Euskal Herritik kanpora joan behar dira ezin bestean. Euskal Herriko indar errepresiboak desegin behar diren bezala. Aratago konponbidea Euskal Herriaren eta bertako langile eta herri sektoren eskutik etorriko da. Euskal Herriaren etorkizun politikoa buru jabetzatik igarotzen da soilik, egiazko bake eta askatasuna erdiesteko. Bukatzeko, Ernai Gazte Antolakundatik, dei egin nahi diogu Euskal Gazteriari Alsasuko gazten alde, ekainaren 14 eta 15ko manifestazioetan parte hartzera, eta baitan, ekainaren 16ko mobilizazio nagusira joateko ere. EH Bildu alderdiak etorkizuneko hiriak, espazio publikoa eta bizikalitatea jardunaldiak burutu ditu gaur Baluarten. Goizeko 10etan egin du jardunaldien aurkezpena Joseba Asironek. Egun ditugu erronka garrantzitsuei aurre egiteko moduak. Efizientzia energetikoa, jasangarritasuna, mugikortasuna, pobrezia energetikoa eta ondoren Marta Olazabalek heldu dio nola erantzun hirietatik aldaketa klimatikoa gaiari. Jarraian Frances Magrinja Bartzelonako udaleko teknikaria eta Berta Kromentzana Bartzelonako hiri ekologia agentziakoak superilesen funtzionamendua zer dira eta zein onura dituzten azaldu dituzte. Pontevedra hiriaren eraldaketaz mintzatu da Carmen da Silva, Pontevedrako alkate ordea eta hirigintza zinegotzia, eta bukatzeko Jose Abaurrea, Iruñako udaleko hiri bizigarriko zinegotzia, Iruñaren eraldaketaz solastu da. 2010an Euskal Herriko 28 gazte atxilotu zituzten, segiko kide izakia leporatuta, tortura salaketak izan ziren atxilotuen artean, hoien artean Ander Maeztu Txantrearra. Grande Marlaska epailaren aintzinean salatuaren etzuen kasurik egin eta kartzelara bidali zuten. 8 urte pasa dira eta justizia espainiarrak ikertzeko agindu eman du salaketa hauek. Atzo entzutegi nagusiko kanpoko aldean elkartaratzea egin zen. Gogoraziko dugu Txantreako gaztea tortura gogorrak salatu zituela kolpea guruan eta aurpegian bolsa ere egin zioten konortea galdu arte. Ama berriz bizirik ikusi nahi bazuen autoinkulpazioa sinatzeko esikitu zioten. Guzti hau, Grande Marlaska gaur egun Espainiako ministroa jakinen gainean egonik eta ez zuen ez ikertzeko agindu ez kasurik egin. Ekainarako Zibibo sareak antolatutako ekitaldi ikusgarrienetakoa ostiral honetan arratsaldeko 6etan eskainiko du Teatro Diatre taldeak Media Luna parkean. La cabeza parlante izena du antzeslanak, zerbait diferente ikusi nahi duen guztiari zabali dago emanaldia. Luis XIV errege garaiko Frantziara eramanen gaituzte zehazki koinak familiaren bizipenetara. Frantziako revoluzioa pasatu ondoren familia aberatsaren egoera gainbera etorri da. Dirurik gabe zeozer pentsatu beharra dago eta koinak kondesari bururatzen zaio bere arrebaren burua Europan zehar ferietan paseatzea, hori bai gorputzari gabe. Antzerkia arratsaldeko 6etan hasiko da Media Luna parkean. Animalien askapenerako fronteak bere gain hartu du gaseko ikuluetako erasoa. Talde honetako kideak adierazi dutenez gauean piztutako sutea eta zezenketen aurkako margoketak egin dituzte animaliak erabiltzen dituzten jarduerak geldiarazi nahi dituztelako. Azken astean Iruñan izandako bigarren sabotajea da. Entzierroko ibilbidean porlana bota zuten hesia jartzeko zulotan.
Iruñako udaltzaingoa goizaldean gaseko ikuiluetan izandako sabotajea ikertzen ari da. Ez ezagunek su eman diote gaseko ikuiluetan zegoen makina bat eta garrak azkar zabaldu dira. Halaber, zenzenketera aurkako pintadak ere agertu dira. Halaber, bestelako kalte materialak ere izan dira. Udalak jakinarazi duenez, sua goizeko 5:30 gutxitan piztu zen. Iruñako udaltzaingoa eta suhiltzaileak garrak piztu diren tokira joan dira eta zezen itxurako makina bat sutan zegoela egiaztatu dute. Bertaratutako suhiltzaileek sua itzaltzea lortu badut ere, kalte materialak handiak direla nabarmendu dute. Halaber, zezenketen aurkako hainbat margoketa egin dituzte gaseko ikuiluetan. Udaltzaingoaren arabera, zezenketen kontrako taldek egindakoak dira. Animalien askapenerako frontearen barruko taldeak bere gain hartu ditu ekintza horiek guztiak. Animalien sufrimendua eragiten dituzten egoerei erantzutea bilatu dutela adierazi dute. San Ferminetan animaliak erabiltzen dituzten ekitaldiak gelditu eta saihestu nahi ditugu, bai eta animalien kontura aberasten diren enpresa eta instituzioei kalte ekonomikoa sortu. Urtero tradizio eta bestaren aitzaki ustelaren babesean 40 zezen baino gehiago erailtzen dituzte Iruñan. Hoiek minez eta sufrimenduz betetako amaiera pairatzen dute hiri honetako kaletan eta zezen plazan salatu dute. Eriotzaren korridorearekin parekatu dituzte gaseko eskortak eta entzierroko esiak berriz kaiolarekin. Iruñako Geroa Baiek erasoak salatu egin ditu eta errandu halako ekintzeko oztopatu egiten dutela zezenketei buruzko eztabaida arrazoizko eta lasaia. Alderdiak zabaldutako oharraren arabera elkarrizketa da iritzi desberdinen artean elkarguneak aurkitzeko modu bakarra. Datorren astelenean emanaldia eskainiko dute Maialen Lujanbiok eta Latifa Laurusiak Iruñako Kondestable jauregian. Mai ingurua gauzatuko da ondoren bi sortzailekin eta gaian aditu diren ikertzailekin. Euskaraz eta arabieraz egiten diren ahozko bat bateko tradizioek bat egingo dute datorren ekainaren 11an Iruñako Kondestablen. Maialen Lujanbio bersolariak eta Latifa Laurusia Ailuz deritzon adierazpideko improvisatzaileak emanaldia eskainiko dute arratsaldeko 7etatik aurrera. Jarraian gauzatuko den mai inguruan hartuko dute parte biek, gaian aditu diren ikertzailekin batera. Euskal Herriko Unibertsitateko Asier Barandiaranek emango du ditu azalpenak bersolaritzari dagokionez eta Ailuz kantu improvisatuari buruzkoak Nafarroko Unibertsitateko Sarali Ginsburg ikertzaileak eskainiko ditu. Itzulpen zerbitzua izango da arabiera gaztelera eta euskara gaztelera. Emanaldia Nafarroko Unibertsitateko Kultura eta Gizarte Institutuak antolatu du, Mintzola ahozko lantegiarekin elkarlanean. Iruñako udalak eta unibertsitate bereko Euskal Hizkuntza eta Kultur Katedrak ere lagundu dute ekimenan. Unibertsitateko Kultura eta Gizarte Institutuaren Orfor Kreak proiektuaren baitan kokatu da ekitaldia. Ahozko sorkuntza aztertzen ari den Sarali Ginsburg ikertzaile errusiarrari da egitasmoa gauzatzen. Europar Batasunean esleitzen den Marie Curie bekari esker. Egungo bersolari txapelduna Latifa Laurusarekin ariko da kantuan, Marokoko Chef Chauen herrian jaio zen Laurusia. Umetatik kanturako zaletasuna zuen arren, aitaren debekoaren ondorioz, jendaurrian kantuan egiteko bere ametsa egia bihurtzeko pixka bat itxaron behar izan zuen. Hainbat disko atera ditu eta Marokoko telebistan ere agertu izan da. Zerua lainotxo egongo da egunaren bigarren partean tarteka oso lainotxu. Zaparrada txiki ertaina botako ditu batez ere egunaren bigarren partean. Baliteke zenbait tokitan trumoitzuak eta handiak izatea. Ego osagaiko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Larunbata goizean, Iruñaldean goizean lanbroa, zerua tarteka lainotxo egongo da. Zaparrada txiki ertaina botako ditu batez ere egunaren bigarren partean eta ekialdean. Trumoi ekaitzak izan daitezke, norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da. Ego osagaikoa nagusituko da.
Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksimak gutxi jaitsiko dira. Aldaketa handirik gabe segituko dugu igandean, aurreko egunetan bezala goizan giro lasaiagoa izango dugu, lainoak eta ostarteak eta oro har ateri. Arratsaldean trumoi lainoa garatu eta ugarituko dira eta zaparrada trumoitsuak botako ditu han hemenka. Eta zenbait tokitan handiak izan daitezke. Norabide aldakorreko haizea ibiliko da hasieran eta arratsaldean iparraldekoa finkatuko da. Temperaturan aldaketa handirik ez.